uno la jaiki, hausar abezain eredu gari, azkara bezain temati, autobus batek zure egoak maizta, kolpe batean ebaki, azkara eldu zenion zerura, zen ez behar bat izan paradizuaren hartzea. Doniaze, agoniaze, minak ni, gure abere zoritxarra, alakoa zoritxar, bizi izan duguna izan da, zentzurik nobleenean izan da, bizitza. Bere partez, zorionak, kirol lorke guztia eratika, zorionak, eta tramiti dut hori azkartera getzila, bizitza transmititza, zorionak, benenetan, eskarek asko. Kontatu behar txuk, ez dakiz, eta nik muri... Baki, sorpresak eta eskizulan gehi gustatzen orduan ez harrapateko bola eta bola. Eta, bueno, kontatu egiten, ai, zeldo betza. Baina, alare, emeste imaginatzen, eh? Aurrena, hemen goikua. Geo, bera jetxi, eta kuadria osua. Atiak ireki eta beste kuadria, erdila. Ezea, herri osua eta... Ja, orduan ja hori duena pasaten ean... Pruf! Sorpresak eta eski guztetan, baina gero bai. Momentu gara ez, baina gero bai. Eta ostiralean berri gara. Baina, bueno, niretzako izango basan bostila bete bezala, eh? Osea, positibo, energia positibo pila bat, pila kargatu, ze eske mene egun bate dutia niretzako da, ia bete ongoan izan bezala. Gustura, baita, hortxe, aurreko egunean zapatuan klasifikatu nintzen, eta finala gainak honatzo, eta ondo, hirugarren, porque bai, fuerte, doi joaz hau, claro, normalan kontra, inaiz, konbetitzen. Orduan bai, hasieran asko bateatzei ventaja, baina gero saiatu nintzen erbaten, baten aurretik anfu nintzen, eta bueno, besti ere iaia errapatu nur. Kalendarioan berezetze hon, baina nola Finlandiakoa ospatu nintzen, ba, geho kristalesko globua banatu alizateko, bukaeran, denboraldi bukaeran puntu dana gehitu eta puntu gehiena dazka nahi emateko, beste karrera bat antolatu du Italian, eta ara, gure.